Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez gure otoitza. Eta zugabe, gizakiaren ahulezia ezpaita ezertarako gai, emaiguzu beti zure graziaren laguntza, zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik, egun haietan, Akab erregeak Israel guztiari dei egin zion, eta Baalen profetak bildu zituen Karmel mendian. Elias, herri guztiari hurbildu zitzaion eta mintzatu. Noiz arte, ibiliko zerate, bi horietatik errenka. Jauna baldin bada jainkoa, jarrai jaunari. Baal baldin bada, jarrai Baali. Eta herriak ez zion ezer erantzun. Eliasek berriro, ni bakarrik gelditzen naiz jaunaren profetatik. Eta Baalen profetak badira 250. Ekarri bizekor, aukera bezate haiek bat berentzat. Zatitu eta ezarri bezate egur gainean, baina surik eman gabe. Nik prestatuko dut bestea, eta ez diot surik emango. Zuek dei egin zuen jainkoari, eta nik nire jaunari dei egingo diot. Sua bializ erantzuten duen jainkoa, hura da egiazko jainkoa. Herri guztiak erantzun zuen, ederki esan. Eliasek orduan Baalen profetei, aukera ezazue zekor bat, eta hasi, zuek zerat eta gehienak, dei egio zuen jainkoari, baina ez eman surik. Zekor hartu eta prestatu zuten, eta Baali dei egiten zioten goizetik eguerdira arte esanez. Baal, erantzun ezaiguzu, baina etzen izan ez mintzorik, ez erantzunik, eta dantzan zebiltzan belaun makurka egina zeukaten aldarearen aurrean. Eguerdian, Eliasek burla egiten zien esanez. Egizu oio handiagoa, Baal jainkoa da, baina kezkaren bat izango du, edo lanen bat, edo norabait joana izango da. Behar bada lo egongo da, eta esnatuko da. Hasi ziren oio handiagoa egiten, eta oiz zuten bezala ezpataz eta eztenez beren buruak zauritzen zituzten odola isurtzeraino. Eguerdi ondoan hasi ziren profetarenak egiten, opariak eskaintzeko ordura arte, baina ez zen mintzorik, ez erantzunik, ez inolako zantzurik. Orduan Eliasek herri osoari, hurbil zaitezten iganan, eta herri guztia hurbildu zitzaion, antolatu zuen desegina zegoen jaunaren aldarea. Hartu zituen 12 harri, Jakoben semeen leinuak hainbat, Jakobi esan baizion jainkoak, Israel izango da zure izena. Eralki zion jaunari harrizko aldarea, aldare inguruan aska bat egin zuen, 2 lakari betekoa, prestatu zuen egurra, eta zekorra zatitu eta egur gainean ezarri zuen. Gero esan zuen, bete urez 4 suia eta isuritza zuen. Erretzeko den opari gaiaren
eta egurraren gainera. Eta ere egin zuten, esan zuen bota beste horren beste, eta bota zuten, esan zuen bota berriz ere, eta bota zuten, aldare inguruan ura zerion, eta aska ere bete zen urez. Oparia eskaintzen den orduan, Elias profeta hurbildu zen, eta esan zuen, jauna, Abrahamen, Isaaken eta Israelen jainkoa, jakin bedi gaur, zu zerala Israelgo jainkoa, eta ni naizela zure zerbitzaria, eta zure aginduz egin ditudala gauza hauek denak. Erantzun ezaidazu jauna, herri guzti honek jakin dezan, zu jaun hori, zu zerala egiazko jainkoa, eta hoien bihotzak berrituko dituena. Eta jaunaren sua jaitsi zen, eta suntsitu zituen oparia eta egurra, eta agortu zen asketako ura. Herri guztia beldurrak hartu zuen, eta auspez erori ziren esanez, jauna da egiazko jainkoa, jauna da egiazko jainkoa. Jaunak esana. Erantzun salmoa, zaindu nazazu jauna. Zaindu nazazu jauna, babes bila baina torzu gana. Honela diot jaunari, zu zaitut nire jabe, ez dut onik zu gabe. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek onera esan zien bere ikasleei, ez uste izan, legea edo profetak baztertzera etorria naizenik. Baztertzera ez, baino betetzera etorri naiz. Haranik egia esan, zerurrek irango duten bitartean, ez i bat, ez izpi bat, ez da legetik galduko guztia bete arte. Beraz, agindurik txikiena baztertzen duena eta baztertzen erakusten duena, txikiena izango da zeruetako erreinuan. Betetzen duena berriz eta hala erakusten handia izango da zeruetako erreinuan. Jaunak esana. Judutarrentzako itun zaharrean legeak garrantzi izugarria zeukan. Haientzako legea zan altxorrik handiena. Jainkoak Israel herriari emandakoa. Bere inguruko herriak baino txikiagoa izango zen. Ahulagoa izango zen. Pobreagoa izango zen. Bere ejerzitoak ezingo zion aurre egin Egiptokoari edo Persiakoari. Diru aldetik ez ziteken konparatu Greziarekin edo Romarekin edo Feniziarekin, baino herri txikia izan da ere, herri umila izan da ere, bazuen altxor handi bat inguruko herri guztien gainetikan jartzen zuena. Eta hoize zan jainkoaren legea. Jainkoak emandako opari handia. Horregatik, izugarri estimatzen zuen Israel herriak legea. Jesusek, behin baino gehiagotan argi utzi nahi izan zuen, bera etzela lege hori baztertzera etorri. Etzela lege hura austera etorri. Etzela lege hura alde batera uztera etorri. Baizik eta bere osotasuna ematera. Bene-benetan betetzera. Eta Israel herriak ongi egiten zuen legea estimatuta. Baina legea ulertzeko zuen modua esan genezake lekuz kanpokoa zela. Esageratua zela. Legalismoan erortzeraino kontutan eukitzen baizuen. Eta Jesusek garbi utzi nahi zion bere herriari legea beti bere helburuaren arabera ulertu behar dela. Ez daitekela gelditu legalismo hutsean, ez daitekela gelditu literalismoan, baizik eta legea zertarako den kontutan euki behar dela alde batetik. Eta bestetik ere
lege ezberdinak egonda, danak ez direla maila berekoak, baizik eta lege batzuk bestek baino garrantzi handiagokoa dutela. Horregatik Jesusek aipatzen dienean, larunbata nola ulertu behar den, edota karidadea, maitasuna, beste gauzen gainetikan nola dagoen, gauza guzti horiek erakusten dizkie, ez legea hautsi nahi duelako, baizik eta legea modu zuzenean interpretatzen erakutsi nahi dielako. Horixe da, Jesusek garbi utzi nahi diena. Orduan, larunbata, berak ulertarazi nahi die esate baterako, Jainkoak eman diola bere herriari atseden hartzeko aukera beta izan dezan. Ez bakar-bakarra, lana eta aukitzeko baizik eta egun bat, astean ere, atseden hartzeko aukera izan dezan. Eta ez halako esklabutza modu bat bezala, etzezakela ezer egin edo gauzarik ezinbestekoaken ere egin gabe utzi behar zituela. Baita pertsonak dituen premiak eta alde batera utzita. Hori ezan modu zuzenean ulertzea larunbata. Horregatik Jesusek mirari asko eta asko larunbatez egiten zituen erakusteko, larunbatean zilegi zela pertsonei laguntzea, zilegi zela besteen aldeko lanak egitea. Edo baita ere, Jesusek erakutsi nahi die eskuak garbitzea, baino garrantzia handiagokoa baita ere pertsonak maitatzea duela. Eta ez di esaten, haientzako eskuak garbitzea eta egiten zituzten ohiturak eta usadioak eta mantentzea, baita ere ontziak garbituz edo olako erritoak izugarrizko garrantzia handi ematen zieten guzti horiei. Jesusek ez die kendu nahi, baina erakutsi nahi die, horiek baino garrantzia handiagokoak ere badaudela. Pertsonak maitatzea, pertsonei laguntzea, horren gainetikan dagoela. Eta horregatik ere, batzuk Jesusen kontra aritzen ziren. Eta bere kontrako akusazio nagusia izaten zen, honek ez du Moisesen legea kunplitzen, eta ez kunplitzen erakusten die besteei. Jesusek ordea, argi eta garbi utzi nahi zien, bera ez zegoela legearen kontra, baizik eta berak erakusten zuena legea modu zuzenagoan eta konpletoagoan interpretatzea zela. Horregatik gaurko evangelioan garbi asko esan die. Ni naiz etorri, ez bat, ez izpi bat legetik kentzera. Hau da, hor gregoz jartzen du jota suskrita, gregoz jartzen den zerita txiki bat, beste letrai hori ez konplitzea, naiz etorri, ez da jota suskrita bat kentzera ere, baizik eta bere betetasuna legeari ematera. Hor batzuk ez zuen ulertu nahi izan eta bere kontra segitu zuten, baino Jesusek garbi asko utzi nahi izan zuen, berak ere legea estimatzen zuela jainkoak emana zelako, baino legea ere modu zuzenean eta humanoan ulertu behar dagoela. Eskatzen diogu guri ere eman dezaigula halako mentalidadea. Ohartuz zertarako den legea, ohartuz zein diren gainetikan dauden arauak edo prezeptoak. Eta Jesusek erakutsi bezala, beti gainetik maitasuna jainkoarekiko eta gizakiarekiko maitasuna izango da. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki bakearen alde. Buka daitezela munduko gerrak, injustiziak, gatazkak, gorrotoak eta justizia eta maitasuna gailendu daitezen eskal ezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki kontutan izango ditugu, Batiste Urkiola, Jose Juan Larralde, Jose Mari Aristu Muño, Angel Arretxe eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egitezaten eskal ezaiogun jaunari.
entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi jainko, orain eskaintzen dizkizugun doaietan, bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari bere izaera bikoitzerako. Egizu gure gorputz arimak ez daitezela inoiz ere laguntza gabe gerta Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Maitasunean elkarturik, haren heriotza ospatzen baidegu, fede biziz haren piztuera itortzen, eta itxaroten sendoz, haren aintzazko etorrera itxaroten. Horregatik, santu eta aigeru guztiekin, goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu hori ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afarondoan kariza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kariza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki Batiste Urkiola, Jose Juan Barralde, Jose Mari Aristimino,
Angel Arretxe eta Andres Zestau. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruan zara, santua izan beti zure izena, eta horretik zure reinoa, egin beti zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunetako hobia, barkatu gure zorrak, gure zorrimeak bakatzen diogu ezkero, eta ez duten tarera eraman, baina atera gaitzatzu gaizetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi egitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Maidu zue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa. Zuke zerezu munduko bekatua, jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuke zerezu munduko bekatua, jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuke zerezu munduko bekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko bekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna izan zure esan zatzeko, baina nazatuz bat eta zentatuko nahi. Oh
sakramentuak fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala, Elizaren batasuna Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaz aintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren bakean. Todas